Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusia Euskaltel Euskadi txirrindulari taldearekin egon zen astelenean Frantziako turrean parte hartzera abiatzeko unean. Talde laranjak Euskadiko ordezkaritzarik gorenak 12. aldiz parte hartuko du munduko txapelketa horretan. Jose Luis Bilbaok Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean babes osoa agertu zion txirrindulari taldeari, baita Bizkaiko eta Euskadiko eliteko kirolari ere. Aldun nagusiak aurrean egon nahi izan zuen, Bizkaian hainbeste jarraitzaile eta zale dituen txapelketa horretarako irteeraren unean, txirrindulariei gogora ekartzeko euren atzean etapa guztietan Euskal Herriko zale guztien babesa eta indarra izango dutela, eta beraz, elastikoan daramaten herriaren izena harro erakutsi behar dutela. Bilbaoren esanetan, gure herria sustatzeko beste ekimen bat da. Horregatik hain zuzen ere, babesten dugu taldea Euskal Erakundeok. Gure herriaren oso irudi ona zabaldu dutelako eta hori oso onuragarria delako gure ekonomiarentzat. Amaitzeko Bizkaiko aldun nagusiak proiektuarekin duen konpromisoa berretsi egin zuen eta esan zuen etorkizunean ere taldearekin bat egingo duela.